Kaixo, nire izena Mariam da, Jalipularreko elkartekoa naiz, eta bideo bat erakutsiko dizuet nola eskatzen den hitzordu bat Osakidetzan. Hasteko, idazten dugu Osakidetza, bilatzailean. Sakatzen dugu bilatu, eta sartzen gara agertzen den lehenengo estekan. Barruan sartzerakoan joaten gara zerbitzu onlineak, eta horren barruan aukeratzen dugu hiritarrentzako zerbitzuak. Atal honetan aukera desberdinak agertzen dira. Hitzordua eskatu, Osakidetza mugikorrean, osasun karpeta, aholku sanitarioa, eta kasu honetan aurretiko hitzordua ematen diogu. Sartzean, sakatzen dugu sartu web bidezko hitzorduan. Leiho bat irekitzen da, eta bertan bete behar ditugu gure osasun txartelean agertzen diren datuak. TIS, zenbakia, abizena eta jaiotze data. Eremu horiek bete ondoren sakatzen dugu berretsi. Ondoren irekitzen da prozesuaren lehenengo urratsa. Hitzorduaren kudeaketa. Hemen aukeratu behar dugu hitzorduaren arrazoia. Aukera hauek agertzen dira. Zauri zaintzak, gaixotasuna, gaixotasun kronikoa, osasunaren sustapena, profesionalarekin zalantzak. Gainera, urriaren behaldean, badago aukera bat gure hitzorduak kontsultatzeko edo ezeztatzeko. Adibide honetan, aukeratuko dugu gaixotasuna eta azpita egoera giza sintoma arinak edo ohikoak. Gero, sakatzen dugu hitzordu berria eskatuz. Bigarren urratsean, hitzordu berri bat eskatuko dugu. Eta eskuragarri bat hautatzeko goibetiko menua erabiliz. Ondoren, aukeratzen dugu hitzordu mota. Telefonozko kontsulta, erizainarekin, kasu honetan gure telefono zenbakia jarri behar dugu, edo aurrez aurreko kontsulta, data eta hitzordu mota hautatu ondoren, sakatzen dugu jarraitu. Eta pasatzen gara hirrugaren orratzera hitzorduaren erreserba. Hemen esaten zaigu proposatutako datak, egokiak ez badira. Telefonoz ere deitu dezakegu. Pantaila honetan aukeratzen dugu egokien datorkigun ordua, eta gero hitzordua berretsi ere ematen diogu. Azkenik, agertzen da mezu bat hitzordua berretsita, hitzorduaren kodearekin eta datu guztiekin batera. Proiektu hau finantzatuta izan da Gasteizko Udalengatik eta gauzatuta Jalipularengatik, Gambia Euskadi, Telimil Euskadi, Manos sobre Corazón eta Mujeres de Kenia. Eskerrik asko!